Maiatzaren 15ean Nakba egunaren 78. urteurrena gogoratzen dugu. Egun horretan Israelgo estatua alde bakarretasunez errekonozitu zen eguna izan da. Arabieraz hondamendia esan nahi duena eta Nakbaren benetako errealitate zer den ezin hobe irudikatzen duena. Geroztik, 100 herrixka suntsitu izan dituzte eta 100 eta milioika pertsona erailda daude. Guretzat Nakba eguna ez da 1948 mugatzen, guretzat Nakba eguna entitate sionista garatutako genozidioa, etnozidioa eta kolonizazio prozesuaren legeztatzea eta progresua litzateke. Erailketa, gosetea eta okupazioa etengabe handitzen duena. Horregatik uste dugu horren aurrean hori gogoratzea, eguneratzea eta mobilizatzea ezinbestekoa dela Euskal Herrian. Ikusten dugu Nakba egunetik gaur egunera arte entitate sionistaren basakeriak ez daukala etenik. Adibidez zehatz bat emateagatik martxoan bertan legeztatu zuten Palestina herriarentzako esklusiboki heriotza zigorra egiteko eta orain arte legez kanpo egindako eralketak naturalizatzeko aurrerapausoak eman dituztela. Eta hori mendebaldeko estatuen konplizitatearekin, tartean Espainia eta Frantziako estatuak ere bai. Horretaz aparte, ikusten ari gara Israelen izaera espantsionista edo gerra eskualdera eramateko intentzioa, eta horren adibide dira Iranekin irekitako gerra, Libanoko hegoaldeko erasoak eta abar. Aipatu beharra dago ere bai, eskalada beliko honek erresistentzia bat izaten ari duela, aipatzeko da Irakeko, Yemeneko, Libanoko eta Iraneko herri langileek entitate sionistari hortzak erakutsi dizkiotela. Gure ustez, genozidioaren amaiera ez da etorriko Israelgo estatua hornitu eta armatu duten estatu eta estatuz kanpoko erakundetatik. Orduan gu babesten duguna da benetako deskolonizazio prozesu bat ematea eta Israelgo estatuaren desegipena. Horregatik, Frantziar eta Espainiar estatuetan zein euskal instituzioetan dauden konplizitate guztiak seinalatu eta konfrontatu behar ditugula uste dugu. Guk uste dugu herrialde imperialistatik eta Euskal Herritik bertatik ere bertan dituen konplizitate eta harreman guztiak seinalatzea eta horren aurka antolatzea beharrezkoa dela. Israel desegitera bidean identifikatu behar ditugu gurean Israelekin dauden esku hartzak. Horren adibide dira, adibidez, Israel hemen ere hasten da txostenean aipatu genituen konplizitate guztiak. Adibidez, M. Torres, CAF, Sidenor, Irizar, Ertzaintza bera, EHU eta bar. Horien aurkako boikota, presioa eta mobilizatzea ikusten dugu guztiz beharrezkoa dela eta bide horretan animatzen dugu jendea ostiral honetan arratsaldeko 7:00 Birgen Blankatik abiatuko den mobilizaziora etortzea.